Eskerrik asko, Mendia Anderea. Entramos ya en materia, ahora sí, vamos con la... Guazen orain bai, lehenengo hitzaldiarekin, izenburua honako hau da. Maite duzuna egitearen balioa, zure pasioa lanbide bihurtzeko gakoak. Borja Vilasekak egingo du hitzaldia. Bera, gizarte ekintzailea da, kontzientzia, aztoratzailea eta hezkuntza ekintzailea. Eta jarraian agertokira igotzeko gonbidapena egingo diot. Muchas gracias. Bueno, muchísimas gracias. Eskerrik asko, mila esker gonbidapenagatik, agur bat, autoritate guztiei eta barka, eskatu nahi nizueke hasi aurretik, esango ditudan astakeria hauengatik behar bada. Baina, eskatu didate, eskatzeko, zenbateraino gustatuko litzaidaken zuen adinean, eta hemen, lehen lerroetara bideratuko dut hitzaldia, zuen gana izan zuek baduzue dagoeneko adin nagusitasun bat, baina gaztei esan nahi diet, eta hitz egin nahi diet nire hitzaldi honetan. Motibatu egin nahi zaituztet, eta bihotz-bihotzetik hitz egingo dizuet, hau zuentzat motibagarri izan dadin. Ekonomia sozialaren esparrutik hitz egingo dizuet, nire jarduera ekonomikoaren oinarri da, eta ohartu naiz mundu honetara bertako hezkuntza aldatzera etorri naizela. Hori da, nire ogibidea, eta horrez hitz egingo dizut, horri buruz. Gu jaso dugun hezkuntza, borondate honekoa izan da, noski, baina zarkituta geratu da, azken hamarraldi hauetan, eta orain gaur-gaurkoz baldazta bat da, zuen laneratzea eragozten du, merkatu berrirako laneratzea eragozten du, eta beraz, bertan, autoezagutza zitzengo dizuet. Zenburua ezagutzea oso garrantzitsua da, zalantzan jartzea, eta egokitzeko inkonstienteki sortu duzuen pertsona horretik aratago joan behar dugu. Beste atsegin emateko pertsona horretik aratago. Izan sistemak esan digueten gabezer egin behar dugun egokitzeko. Eta guk buruan, eta batez ere, hilezuri gehion dauzkagunok jaso ditugun konsigna horiek dagoeneko ez dira baliagarriak. Beraz, lehen lezioa emango dizuet. Ez ezer sinetxi. Esaten dizuegun ezer ere, helduak esaten zuegun ezer ere ez sinetxi. Izan zaitezte eszeptikoak guk adinekook edota, helduok oso borondate ona dugu. Eta, ni egia esan ume sentitzen ez oraindik, eta ez dut nire buruan heldu sentitzen, eta oraindik ere, ikasgeletan nintzen errebelde hori izaten ez. Eta beraz horregatik esango dizuet zeuen buru bidea jarraitzeko. Zergatik emango dizuet, historia bat kontatuko dizuet, eta hau industriara bideratutako hezkuntza sistemarekin loturikoa da. Hemen Euskal Herrian ezagit horrela den, ni Bartzelonako egoraz itzengo dizuet. 42 urte ditut, eta nire eskola garaiak aspaldi gertatu ziren, baina ea ezagun egiten zaizuen historia. Bazen, ilusioz betetako haur bat, oso autentikoa, oso berezia, eta sormenezko marrazketa klasean zuen, eta esan zen irakasleak, marrazten hasiko gara, eta hor hasi zen 7 buruko dragoi bat marrazten aurra, etzegoen inork ikusi etzuen dragoi bat marraztu zuen, existen etzera, eta irakasleak esan zen itxaron ez diet esan zer marraztu behar dugun. Orduan, marrazten utzi zion aurrak, eta esan zion, gaur lore gorri bat marraztuko dugu, eta txustar berdean duena. Eta hori marraztu zuen arbelean. Eta esan zien aurrei, nola marraztu behar zuten. Eta orduan, aurrak hasi ziren irakaslean imitatzen. Industriara bideratutako hezkuntza honetan, borondate honez, baina erakutsi egiten zen, programatu egiten zen, adoktrinatu egiten ziren. Bertako aurrak modu jakin batean pentsatu eta jokaz izaten. Aur honek hainbat urte egin zituen eskola honetan, eta gero beste hiri batera mugitu ziren, bere gurasoak. Beste ikastetxe batera eraman zuten, zabalagoa, irekiagoa eta libreagoa zena. Eta bertan irakasleak esan zuen, gaur berriro ere, sormenezko marrazketa egingo dugu, marraztu nahi duzuen hori. Eta bertako aurrak nahi zutena marrazten hasi ziren, beren sormen erabili zuten, baina hau geldi geratu zen, eta esan zen, zergatik ez duzu ezer marrazten? Zainago, ean noiz esaten didazun zer marraztu behar dugun, eta ez, zuk nahi duzuna marraztu, senti zaitez libre, erabili irudimena. Egiten duzun oro ondo gongo da, zer marraztu nahi duzu, eta horrak esan zen ez dakit, ez zaitez zer bururatzen esadezu zeu. Eta irakasleak, motivazioa handikoa zen, eta hezkuntzan ere denok dagoen motivazioa zen, benetan, burura etortzen zaizun lehen gauza,
Eta orduan begiek dirdir egin zioten aurrei. Aspaldian etzen horrela sentituta hasi zen, lore gorri bat marrazten zutoin edo txustar berdea zuena. Sistema hori izan dugu, azken 8 urtetan 19. mendean sortu zen hezkuntza sistema hori, eta egia da orain gure ikasgeletan iPadak eta pantalla dauzkagula, baina oraindik ere gure hezkuntza sistemaren egitura oso zarra da, zarkituta geratu zaigu, eta nahi gabean helduok gure seme-alabekin eta gure ondorenko belaunaldiekin gurekin egin zuten gauza bera egiten jarraitzen dute. Hori ez da hezkuntza, hori baldintzatzea da. Zuek zarete berrikuntza, gazteak zarete, eta mundu horretan ikusten duzue, jaso duzuen hezkuntza mundu bati, edo existen ez den mundu bati aurre egitekoa dela. Eta eskaini zaizkizuen tresna horiek, eskaini zaizkizuela dagoeneko existitzen ez den lan merkatu batean txertatzeko. Eta nola deitzen dizuete galdutako belaunaldia. Zer dute, bai, nire seme nerabean hortxe dago, galduta dago, nerabezaroan dago, botiloian, drogetan, ez dakigunon dagoen. Zergatik, ez dugulako jakin zuek bideratzen, zuek barruan daramazuen hori aurki dezazuen. Izan ere, gaur egun helburua ez da lanpostu bat bilatzea, eta spoilerra ingo dizut, hemen ez dago enplegurik. Behar bada hemen beko jaun hauek sortuko dituzte, baina ez gaude haien menpe. Zuek bakarrik zaudete, gero hobetuko dute hitzaldia lasai ezkezkatu. Baina norbaitek egia esan behar dizu, Haien ardura da, nik gonbidatu naute, nik orain, bihotzean daramadana esango dizuet. Baina zuek bakarrik zaudete. Ez zaudete, aita gurasoen menpe, ez zaituzte inork salbatuko, erreskatatuko, ez dute zuen enplegua sortuko, enpleguri zeuok sortu behar duzue. Eta gaurkoz daukagun hezkuntza sistemak ez du hori eskaintzen, ez bada berriro asmatzen behintzat. Hori bai, noski, zuek hezkuntza sistema horren parte zarete, gainditu beharko duzue, eta gero aurre egin beharko diozue orainari, etorkizunari, eta hor bertako zuzendari nagusia izango da zuen beldurra, izan ere zuzendari nagusia horrek bere beldurrak zuengan proiektuko ditu, eta esango dizu, ikasi, atera unibertsitate ikasketa batzuk, atera bide bat lortu behar duzu, bide bat, baina ez duzue irten biderik. Zuegoen irten bidea bilatu beharko duzu. Orain arte eman dizkizuen konsigna edo lezio horiek zaharrak dira. Eta garai berri hauek berriro asmatzea behar dute, pentsamolde berriak eta jarrera berriak behar dituzue. Orduan, lehen pausua hemen nor bere burua ezagutzea da. Eta orain arte erakutsi dizuen hori zalantzan jartzea. Disekzionatu egin behar dituzue zuen lezio horiek. Orain arte esan dizuete, asko ikasi behar da, nota honak behar dira, unibertsitate ikasketak egin behar dira, gero enpresa batean aplikatu behar da, enplegu seguru bat bilatu beharko dut, ez? Hori geure gurasoek bere inkontziente horretan sartuta daukate, horrek funtzionatu zielako bere garaian. Eta egia da, haiek lanpostu beran eman dute bizi osoa, beraz, euren konfort eremu horretan daude. Eta otoitz egiten dute beren enpresak beste 10-15 urtez irauteko. Baina hori ez dizue beste inork esango, honek ez delako hau beste inor sartzen izan ere oso zaila da, ziurgabetasun hori, babesgabetasun hori saltzea, baina testuinguru horretan, ziurgabetasun horretan hasiko da loratzen zuek barnean daramazuen potentzial hori. Hezkuntzak hori esan nahi duelako, zuek barruan daramazuen potentzial hori ateratzea eta orain galdera egingo dizuet. Azken 18 urte hauetan sentitu duzue benetan lagundu dizuetela zeuen burua ezagutzen, zeuen burua garatzen, daukazuen potentzial hori garatzen. Hori argitu zuen, inolako argirik bentzu, ez, horregatik zaudete galduta, ez dugulako geure burua ezagutzen. Izan ere, industria bideratutako hezkuntza sistema horrek beste helburu batzuk zituen, baina orain gure gizarte aldatzen ari da, adimen artifiziala dago, robotika, digitalizazioa, eta hori geldi ezina da. Aldaketa esponentzialak datoz, enpresak suntsituko dituzte, sektoreak, milaka enplegu ere, bai. Askok esaten dute, gure enpleguan 150 desagertu egingo dela datozen 30 urte horietan, beraz, orain arteko lezio horiek ez digute balio egokitzeko eta aurrera egiteko. Pentsamolde berri bat behar dugu, eta hori ez dugu lanpostuak bilatuz lortuko, ez ditugu ohiko unibertsitateak ikasiz lortuko, hori geure barruan topatuko dugu. Gaur egungo hezkuntzak sinetxarazi dizuen,
zuek zaretela eskaria eta bilatu behar duzuela zein eskaintza dagoen, zein enplegu eskaintza dagoen. Eta hor eskasia handia da. Paradigma aldatu behar da. Orain zuek zarete eskaintza. Zer duzue zuek munduari eskaintzeko? Zer zarete? Zertarako bari duzue? Zer egiten duzue ongi? Zer gustatzen zaizue? Zein da nire baliozko proposamen hori? Nola positzen zen naiz ni lan merkatu horretan? Zein leku dut munduan? Hori da zuen galdera. Hori egin behar duzue. Eta hezkuntza sistemak ez du balio horretarako. Eta unibertsitateak bere, eta maldez esan beharra daukat, ez duela balio. Beste gauza bada, beste orientabide batzuk bilatzea, autoezagutza sustatzea, ekintzailetasuna bilatzea. Testuinguru horretan, benetan, zeuen burua asmatzeko eta errealitate berrira egokitzeko eta zuen lekua topatzeko diruzarra horiek bilatu eta ekonomia horri zuen balioa ekartzeko hor ulertu behar duzu, garrantzitsuena dela egunero tarte bat eskaintzea, egunero, eta hori da zuen ardura, jakitera lau gauza argitzera egunero gortan. Eta lau gauza horiei erantzuna bilatzen badiozu oso ongi joango zaizue. Ezkezkatu, behar bada, ez duzue gaurko jardunaldi hauetan bilatuko, baina, saiatu insistitzen, saiatu hor egoten, eta, hori delako garrantzitsuena. Eta nik, oso argi daukat orain, nor nahi zen, zertarako bali dudan, eta zein den nire lekoa munduan, baina zuena dian oso galdutan nengoen. Oso ikaslai txarra nintzen, ez nuen inoiz ulertu, gainera ez nuen uste bat gehiago ere galdu, nahi, hor 5 ateratzen nuen, beti, justo ibiltzen nuen, eta 5 erdi ateratzen nuen nire gurasoak kanpora gonbidatzen dutena faltzera ospatzeko, ni naiz gelako ganberroa zen hori, eta orain, ikastetxe bat sortzen ari naiz, Bartzelonan bertan, baina nire gurasoak ez dut ulertu nola pasazara Bob Marleytik eta Botello Berretik munduan motibatuen eta ardura gehien duen pertsona izatera, nire barruan daramadan motivazio bat bilatu dudalako. Gure helduek kanpoko motivazioak dituzte, diru sarrerak lortzea, irudiona lortzea, arrakasta lortzea, horiek kanpoko azenari horiek dira. Baina kanpoko motivazio horiekin azkenean zimelduz joaten gara, horiek amaitzen direlako bizitza oso luzea da, eta pertsonak azkenean ez dute maite egiten duten hori. Egiten dute besterik ez dagoelako. Euren erosotasunean daudelako eta zimelduz doaz, baina erosotasun eremu hori, komfort zona hori, galdu egin da, ilusio hutsa da. Zuei dagokiozuen mundua, etengabeko aldaketa da, ziurgabetasunean oinarritzen da, eta non bilatzen duzue bertan egonkortasun hori, zeuen barruan topatuko duzue. Nortzareten argituz, eta orain komentatuko izkizudan 4 gauza hauek argituz. Nik ondoa jo nuen 19 urtetan, oso galdutan nengoen, ez nekien zer egin ere nire bizitzarekin. Orduan hasi nintzen bilaketa horretan. Eta internetek ere etzegoen hartan, liburutegira jo behar genuen, liburu bat erosi behartzen. Gaur egun, zuek, aukera itzela daukazue, eta ignorante izaten jarritzea, eta inkontzientzian bizitzean norbanako egiten duen autua da, hemen ez dago aitzakiari, niri inork ez ditepenarik ematzen du, nahi, gaixo, ez du lan iposatzen, ez, hor lana bilatzeko, benetan, zure pentsamolda aldatu behar duzu, eta aldatu behar duzu jarrera, eta ardura zeuregan hartu behar duzu, heldu izan behartzara, nahiz eta adin gaztea izan, eta ulertu behar duzu zein diren kontsigna horiek, eta hemen zuen jardunaldian egin dezakezuen gauzarik importanteena da zuen pasioa bilatzea. Zer da gustatzen zaizuena? Non galtzen duzuen denbora? Noiz sentitzen zaudete benetan asebeteta, errealizatuta, eta hori, ezin bada monetizatu eta lan postu batekin lotu ez dira axola momentu honetan. Zuek hor zaudete, eta momentu horretan gehienak ez du aurrera egiten, izan ere, ez dakit nola berrasmatu nire buru, ez dakit nola bermatu nire diru sarrera horiek, horreztan katuta gertu guztiak, baina hemen helburua da aurrera egitea, oinez jarraitzea. Eta behar bat topatuko zu, hemendik ez da, jarraituko dut ibiltzen, eta baina jarraituko dut ibiltzen beste bide bat egingo dut, eta zenbat eta gehiago ibilian gehiago ezagutzen dugu gure burua, gehiago ikasten dugu, eta gainera bide hori barnetik dator, ez da mundu guztiak egiten duen autopista, ez, nor bere bideari jarraitzea da. Robotak datoz, adimen artifiziala dator, eta gizatasunarekin bat egin behar dugu, gure sormenarekin, gure motivazioarekin, horrek
baldintzatuko du gure etorkizuneko diru sarrera, gure etorkizuneko lanpostua. Gu gizaki egiten gaituen horrekin bat egin behar dugu. Izan ere lan asko automatizatu egingo dira eta ibilean iritsiko da momentu bat non esango dugu, ui, hau asko gustatzen zait, hau interesatzen zait, ikaragarri gustatzen zait, oso ondo pasatzen dut honetan. Ba, nire kasuan autoezagutza izan zen hori, jakitea zergatik sufritzen nuen, zergatik sentitzen nintzen hain utxik, hain galduta, zergatik nuen enbesteko inseguritasuna, zergatik sufritzen zuten pertsona horiek, zergatik heldu gehienak gris ikusten dituen, zer gertatzen zaie, zein da haien bizitzak duen zehentzua, zein da gizateriaren problema momentu honetan, horrek pasioa sortu zidan, hasi nintzen irakurtzen, ikasketak egiten, eta zenbat gehiago ikasi, ba ikusi nuen horrek onurak zekartzala niretzat, eta bide horretan jarraitu nuen, eta momentu batean, ba, bigarren puntuarekin konektatu nuen. Bueno, lehenengo puntua pasioa da. Nire aita abokatua da, merkataritzako abokatua da, eta duela 20 urte esaten zean, bueno, egiten gustatzen zaizuna, egiten baduzu, goseak hilko zara, hori esaten zidaten. Eta hori, bueno, ezagun egingo zaizu ez da, ba, nire seme-alabekoren 9 eta 10 urte dituzte, eta ez dut adibide hori elemino analogiaz, esaten dien nire seme-alabei, bueno, aizue, egiten gustatzen zaizuena, egiten ez baduzue, osa zilko zare. Izan ere, pasioz betetzen gaituen hori egin behar da motivazioa mantentzeko, azten jarraitzeko, formatzen eta ikertzen jarraitzeko. Izan ere, bestela, pereza emango digu, egingo dugu betetzeagatik, lana betetzeagatik, baina ez badugu maite dugun hori bete, ez dugu motivaziorik. Eta zuek, baldin baduzue, motibatzen zaizuen zerbait, bueno, behar bada orain, bueno, motivaziorik gabe zaudete, desmotibatu, eta ez dakizu zer gustatzen zaizuen ere, bueno, horrek esan nahi du, deskonektatuta zaudetela zuen buruarekiko. Denbora gehiegi pasa duzuela kanpoan bilatzen, zuen barruko hori bilatzari utzi diozue, baina zuek birrasmatzen lagunduko dizuetena hori barruan daramazue, konexio hori behar duzue. Begiratu egin behar duzue inguruan, sektorak bilatu behar dituzue, enplegua, profesionalak, eta ikusiko duzue hor, benetan, konektatuta zaudeten edo ez, eta hor zuen intuizioak esango dizu. Ara, hau gustatzen zait, espazioa esploratuko dut, eta espazio horretan ibiltzen joango zarete, konektatzen joango zarete, eta tarte bat eskeniko diozue egunero zeuen buru ezagutzari, eta hortik etorriko da zuen garapen profesionala. Pasioa ezinbestekoa da, pasio hori gabe, bakoitzak berea du, argi izan behar dugu. Nik kontulari bat ezagutu nuen egun batean, eta balantze bat egiten zuen bakoitzean orgasmora iristen zen. Bai, badago jendea, balantzak egitea eta kontua kuadrata gustatzen zaiona. Izan ere, guk ez dugu hautatzen gustatzen zaigun hori, ez dugu hautatzen interesatzen zaiguna, hori barruan dago, barruan daramagu. Gure ardura da hori ezagutzea. Guri dagokigu ezagutzea, nor garen ezagutzea eta hori ikustea. Eta, bueno, gero elikatu egin behar dugu norbanako hori. Beste inork ez du egingo. Bestek beldurra sartuko dizuete. Zertarako? Inora eramango ez gaituen bide hori jarraitzeko. Duela 30 urte horrek funtzionatzen zuen, baina zuei ez dizue funtzionatuko. Eta ez sinetxe, ni gogoratu etxaia naizela eta heldu naizela. Eta, bueno, egia da ni orain gazte sentitzen naiz, nire bizitza erabat bizi dudalako, lerrokatuta nago sentitzen dudan horrekin, baina denbora behar izan dut hori deskubritzeko. Eta erabat sinetxetan nago, bueno, bide horrek ahalbidetuko dizuela, zuen prozesu profesional hori bilatzeko, argi izateko nortzareten, zer eskain diezaioke zuen gizarteari eta horren arabera diru sarrera horiek izatea. Bali hori eskainiko diozue gizarteari, maite duzuen egingo duzu, asebetatzen zaituztena, ekarpen egiten zuen eta gainera goizero esnatzen zarete ilusioz, motivatuta. Eta ez, gaur egun dugun panorama herrialde honetan jenda desesperatuta dago, izan ere ez du gustatzen zaiona egiten, deskonektatuta dago eta ostirela iristeko zain dago. Oporren zain, pentsa, nik ez dizuet bizimoduri inori desio. Gainera beste gauza bat, bizitza oso luzea da. Oso luzea. Luzea. Hain luzea. Non, denbora bat eman beharko genukeen adierazten zein luzea den. Eta hemen denbora emango nukeenik, hori adierazten. Orduan, bueno, ez izan presiorik lana bilatzeko, iristen lehenengoa edo bigarrena bilatzeko, ez.
arduratu zeuen buruaz. Eta, bueno, noski, topatzen baduzue, eurotxo batzuk emango dizkizu lanpostu bat bilatzea, eta horrek ekarpen egitea, bueno, bai, baina baliatu gaztaroa nortzareten deskubritzeko, bidaiatzeko, irakurtzeko, esploratzeko, beste pertsonatzuk ezagutzeko, burua zabaltzeko eta nortzareten deskubritzeko. Hori ez daukazuen bitartean galduta zaudete. Eta galduta bazaudete ezingo duzu ekarpen hori egin. Izan ere, naiz eta, bueno, enplegu seguru eta egonkor bat bilatu zuen barruan hor egongo har txiki bat izango duzu, eta etengabe horrek esango dizu, hau ez da zure lekua, menetzauderaz, eta pixkanaka deskonektazuz joango zara. Eta asko automata bihurtzen dira, arimarik gabe egiten dute lan. Eta hau ez da koherentea, ekonomia sozialak pertsona konektatuak behar ditu, kontzienteak direnak, egiten dutena, maite dutenak. Hori baita sozialena, geure gizatasunarekin bat egitea. Eta horretarako pasioa ezinbestekoa da, talentu ere aipatu da, denok duzue talentu bat. Talentua aditzak izaten dira. Lideratzea, antolatzea, idaztea, asmatzea, entzutea. Zein dira ongi betetzen dituzen aditze horiek? Zer egiten duzu ongi? Eta askotan esaten duzu, ez, hau ondo egiten duzu, hau zeurea duzu, ez, sareten esaten digute. Hori adi egon behar zarete. Ikusi behar duzu zein diren zuen gaitasunak, zuen talentuak, zuen doaiak, ez dituzu aukeratu, horiek berez datoz. Berez datoz. Zeuen ardura da, horiek deskubritzea, aktibatzea, garatzea, eta besteen zerbitzura jartzea. Talentua da, zuk balioa sortzeko duzun instrumentua, aberastasuna sortzeko, arazoa konpontzeko, behar izanari erantzuteko. Talentuak merkatuan sartzea albidetuko dizu, ekonomia horretan sartzea eta hor zuen ekarpena egitea. Eta lehengo sistema edukatibo horretan ez dugu hezkuntza emozionalik, adimen emozionalik jaso. Adimen emozional hori orain entzuten ari gara, baina hori sistema osoan zeharkakoa da, ez da irakasgai bat, ez da jardunaldi bat. Emozioetan ere ezi behar da, ulertu behar dugu, pentsamolde bat dugula, emozio bat dugula, gorputza dugula, eta hori guztia kudeatu behar dugula. Autoestima sortu behar da, norberarekiko maitasuna sortu behar da, geure gura maitatu behar dugu, ez dugu maite. Eta horregatik sartzen gara maitasunaren mermatuan eskasia horretatik, bestak maite gaitzaten espero dugunean eta dependentzia bidean. Ez, hor asko sufritzen da, baina hori saiesteko autoestimua behar dugu, geure bura maitatu behar dugu, eta horretarako ikusi behar dugu, bueno, nor naiz, zer naiz, nora funtzionatzen du, zer behar dut ondo sentitzeko, zer egiten dut nik ondo, eta hori eztabaidatu egin behar duzue, hausnartu egin behar duzue, ikertu, eta iritsiko da momentu bat, non esango zuen, eureka, ara, ni matematiketan iaioa naiz. Exceletan trebea naiz. Eta, bueno, zenbakien kontu hori, benetan gustatzen zait. Hor daukazue pasio bat, eta gero hori zuen talentuarekin bateratzen joango zarete. Bueno, ni konturatu nintzen idaztea, irakurtzea, komunikatzea, sortzea, lideratzea, ongi egiten dituela, eta autoezagutza bide horretan, gaztaroan hor ikusiko dut, zertarako zaidan hau baliagarri. Bueno, gero eta argi gehiago izango dugu, argitasunak egiten joango gara, eta pixkanaka ikusiko dugu. Eta oso importantea da ikustean, astero, hilabetero, argitasun gehiago dugula. Gero eta gehiago dakigula nor garen, zer ekarpen egin dezakegun, hori da zuei dagokizun lanik importantena momentu honetan. Eta bide horretan, irakasle gida onak topatzen badituzue, eskutik helduko dizuetenak eta bide horretan lagunduko dizuetenak, zoragarri. Baina hori berez zeuen ardura da. Ez da zuen gurasoena, ez da gizarteko gainerako helduena ere, zeuona da. Eta hori da helduarora iristea, hori da heldutzea. Argi izan behar dut zein den nire pasioa, zein den nire talentua bigarrenik, eta hortik abiatuta, hasiko gara kanpora ateratzen, eta ekonomia sozialaren marko edo esparru horretan esango dugu, nire talentu eta pasio honekin zein izan daiteke nire ekarpena. Gako hitza da ekarpenarena. Hau da, norbaite kontratatzen banau, eta
kontratatu naitekete freelance, autonomo gisa ere bai, eta hor, kasu horretan, ez dugu enplegurik bilatu behar. Baina noski, beldurtia bagara, hor enplegua bilatuko dugu, baina behar bada, askatasun eta autonomia testu inguru batean hobeto sentituko zarete. Hau malguagoa izan daiteke, eta hor aukera asko daude, izan ere enplegua gero eta gutxiago daude, baina lan aukerak asko dira autonomo erregimen horretan, eta hori bere kabuz eskola bat da. Asko ikasiko duzue ziurgabentasunari aurre egiten, ikasiko duzue zein diren enpresako tresna horiak, zeuen burua enpresa gisa ikusteko, eta hor ez pentsatuko zu, nire talentu eta pasio honekin, hau da, egin dezakedan ekarpena, eta norbaitek kontratatzen bana, nik onura hauek ekarriko dizkiot, ekarpen hau egin dezaket, emaitza hauek sortuko ditut, hori guzti oso argi izan behar duzue. Eta elkartruke horretan, hau da, diruzarrak izango dituzuen ekarpenagatik, biok atera behar dugulako, bi alderdik atera behar dute irabazten. Argi duzuenean, zein den zuen ekarpena, zein den zuen pasioa, eta hori idatziz jartzen duzuen momentuan, ikusiko duzue, dagoeneko zerbait baduzuela. Bere garaian nik giza ikasketak egin nituen, kazetaritza ikasi nuen, baina karrera amaieran nik ez nuen hori konektatuta ikusten, eta oso galduta atera nintzen ikasketa hietatik. Ikusten nuen kazetaritzak ez ninduela motibatzen, ez zela nire bidea. Eta gero autoezagutzaren bidez ikusi nuen, eta jendeari etengabeko lata ematen nuen. Eneagarrama ezagutu nuen, eta gomendatzen dizuet, biziki autoezagutzarako oso tresna ona da eneagarrama. Bilatu Googleen. Eta hor, tresna hori ikusi nuen, eta liluragarri iruditzen. Hartan etzen oso ezaguna eneagarrama. Eta, nik kalean norbait batzen nuen esaten nahi zu, kaixo ezer modu ezagutzen duzu eneagarrama, dituzen 10 minutu kontatuko dizut. Borja Bilasekta deitzen hasi zidaten, eta lagun batek, aizki batek, esan ziren azkenan, maite zaitugunon izenean, antolatu ikastaro bat eta utz gaitzazu bakean. Baina oso ona izan zen, oso gonbendio ona izan zen, ni hemen lata ematen, interesa ez dutenei ikastaro bat antolatuko dut, eta orduan bai konektatu nuen ekintzailetasunarekin. Ekintzaile izan gaitezke, autonomo izan gaitezke, soldatapekoak izan gaitezke, nomada izan gaitezke. Non, gure lanpostuak munduko bazter guztietan lan egitea albidetzen duen interneti esker, teknologiari buruz izan ere mundu honetan egoteko modu asko daude, kontatu dizkigutenetik haratago. Eta orduan pentsatu nuen, ikastaro bat antolatuko dut. Nola antolatzen da egitura? Ez dakit, bidean jarraituko dut. Hartan ni yoga eta meditazioko zentro batera jaten nintzen, eta aretoa eskatu nien, eta hor ikastaro bat antolatu nuen, asteburu baterako bertako bazkide batzuk izena mantzuten, nik doan eskaini nuen lehen ikastaroa, eta hori ere gomendatzen dizuet, doan lan egitea. Jendeak hortu zirkuitu bat izaten du, doainik lan egitea ezinbestekoa da, hasieran, voluntariotza egitea da, hobi gisa hartzen dugu, ikasi egiten dugu. Egia da, inork hasiera batean behar bada ez du onartu nahi nire zerbitzuengatik, doan eskatuko dugu, horrela entrenatzen joaten gara, praktikatu joaten gara, ikusiko dugu gustatzen zaigun, hobetuz joango gara, eta balio hori ekartzen joango gara. Aberastasuna sortzen. Jendeak ezagutuko baitu, eta behar bada, norbaitak afari bat esatu, arazo konpontzen lagunduko dira norbait batuko dira, eta esango, nik ezagutu nuen neska bat doan eskizidan zerbitzua, eta harremanetan jarriko zaituztet. Hor, ibilbide horretan, etengabe ibiltzen jarraitzea gomendatzen dizuet, eta orain jarritako hasi txiki honekin espero dut pauso bat aurrera emango duzuela bidean. Ikastaro hori antolatu nuen, eskaini nuen, eta, 19 urterekin idazten hasi nintzenaren gauza bera sentitu nuen. Sentitu nuen horretarako, jaio nintzela, hor magia zegoela. Hor zegoela oso indartsua zen zerbait, eta gainera, asko gustatu zitzaien ikastarora etorri ziren horiei, eta ikusi nuen, nik benetan balio dut honetarako. Eta badaukat gizarteari ekartzeko zerbait, oso ahaltsua naiz. Eta ikusten duzuenean, zuek balio hori duzuela, eta gizarteari eskaintza hori egin diezaiokezuela, hor aldatzen hasiko da zuen bizimodua, ikusiko duzue, truke hori egin dezakezuela. Zerbitzu hori trukatu dezakezuela. Ez duzuela dagoeneko ezagutza bat, produktu bat, zerbitzu bat, zuen buruaren ezagutza hori, eta zuen gaitasunekin
hor, eta orain, ezagutzaren aroan gauden honetan, horregatik komendatzen dizuet, denbora eskaintzea irakurketari, formazioari, autodidaktak izateko gomendio egiten dizuet, izan ere hor ikasteko bideo horretan ikusiko duzu hor, badagoela, gure bizitzan hor kezka handi batzuk egoten direla, eta ez dago ezkigula guri hori aldatzea hor, testu gure ekonomikoa dago, urtero krisialdi bat dugu azken aldi honetan, gauzak oso gaizki daude, eta horrek ez digu laguntzen alduntzen. Beldurrez betetzen gaitu uste, baina zuek baduzue zuen ardura ere, eta egunero 2 ordu eskain dizueguzue ikastaroak egiteari, formakuntzari, eta bar. Gaur egun informazio eta ezagutza askea da, doakoa da. Eta horretarako, jakin mina duen norbait izatea nahikoa da, ulermena izatea. Hori da lanik garrantzitsuena. Eta hemendik urte batzuetara, zuek ereindako hazi hori loratuko da, eta zuen ardura izango da. Zuek ereiten duzuen araberako loreak jasoko dituzulako, eta orduan, heldu asko agertuko dira kalera, autoritatei protesta egiteko, baina ardura geurea da. Politikariak alduten egiten dute, baina gu libre eta arduratsu garen eian geuri dagokigu hori egitea, eta aukerak amaigabeak dira gaur egun, baina zer gertatzen da, nondik hasi ere ez dakien hainbat pertsona dagoela, ez dakite nora jo ere, mentalitate hori dutelako, pentsamolde hori dutelako, horretara etorri naiz, zuen garun horietan, ideia berriak txerta ditzazuen. Eta, Netflixeko besteka atal bat ikusi beharrean, ikusteko, YouTubeen ikerketa egingo dute dota, tabernan, alferriki hizketan egon beharrean, denborari eskain dizaio zuen liburu bat irakurtzai. Horrek zuen motivazioa izan behar du. Eta ez baduzue pasio hori topatu, bilatu behar duzu. Eta prozesuan, iritsiko da momentu bat, non? Eta honek ez dutxik egiten, hainbeste ibiliko zareten, eta bilatuko duzuen, aurkituko duzuen hori, eta esango duze. Ara, badakit zerk beretzen hauen pasiez, badakit zein den nire talentua, eta horrekin guztiarekin, ekarpena egin dezaket. Ekonomia sozial horretan sar naiteke, eta nire balioa erantsiko dut. Porque ya no estás a merced de... Eta orduan boterea duzu, ez duzulako pasiboki, esango zer eskaini ezaket, proaktiboki, ekintzailetza jarrera horrekin, enpresekin harremanetan jarriko zara, bezeroak izan daitezkeen horiekin, edo zure webgunea sortuko duzu, gaur egun hori doan egin dezakezulako, eta marka pertsonala sortzen hasiko zara. Unibertsitateko titulua 20. mendean zen, 21. mendean den marka pertsonala, ez da? Marka pertsonala da nor zaren profesionalki, zein da zure aztarna, bakan hori, diseinatzaile oso sortzailea naiz, ekonomia sozialeko enpresentza lan egiten dut, eta espezializatuta daude osasungintzan. Horrek benetan akuilatzen nauelako, eta ni enpresa bat baldin banaiz, eta testu inguru horretan baldin banago, eta bilatzen badut flyer batzuk edo kartel batzuk ingo dizkean norbait, zuk marka pertsonala duzunean, zer egiten du enpresa buruak, zer egiten duzu zuk zerbait behar duzunean Googleara joan eta bilatu. Eta orduan kontatuko dizu. Eta horrek zubi bat sortzen du aro berri honetan eskariaren eta eskaintzaren artean. Zaila da aurkitzea marka pertsonala duen jendea eta enpresa burua baditugu gure enplegatuak eta zaila da hau argi duen jendea aurkitzea. No zara, nik ikasi nituen ekonomia zientzia, ni zuzendari esan naiz, ez, zein zara? ¿Qué te apasiona? Zertarako balio duzu, zer pizten dizu pasioa, fitxatzen zaitut, zer onura jasoko ditut enpresa buru gisa. Kurrikulumean ikusiko ez duzu ideiarik ere ez. Eta horrek ekartzen du aldaketa bat hori da zailena, Orain esaten nahi naizena da zailena, epe laburrean, Budak esaten zuen. Gezurrak eztiak dira hasieran, baina oso mingotxa bukaeran. Hasieran egia oso mingotxa da, inork ez du nahi, baina oso eztia da amaieran. Beraz, argitasun hori edukitza besterik ez da. Argi edukitza zure bizitzan aldaketa bat ekorriko duena, testuinguru zoragarri honetan, gizarte ekonomiarekin guztiz bat natorrelako, bada jakita nor zaren zertarako balio duzun, eta hain ondo ezagutza bizitza honetan zer dagokizun gorputz eta buru gisa,
zuk esan dezazun hori da heldutasun profesional, badakit nola sartu lan merkatuan kontzientzia eta argitasun honetatik. Zer egiten duzu? Balio proposamen bat egiten duzu. Eta balio proposamen bat bada mundua jakin dezan, noski horrela zure burua agertu behar duzu kargu baten atzean eta unibertsitate titulu baten atzean. Gaur egun erronka handiena bada zuzeu izatea, beldur handiena bada aske izatea, bada zure esentziatik distiratsu agertzea eta munduaren aurrean ezagutzea, ez esatea, betu niri auto ezagutza interesatzen zait, hezkuntza eraldatzen ari naiz, ostras, zure ingurune sozialean begiratuko zaituzte, baituko zaituzte, kritikatuko zaituzte, inbidiak egongo dira, eta hori guztia oso modu inkontzientean egiten da, eta txiki bihurtzen zara, eta resignatu egiten zara, baina horrak ez dizu funtzionatuko epe ertainean. Benetan, munduan gure lekua aurkitzeko, diru sarrerak izateko, eta sortzen ari diren lan merkatuan parte hartzeko beharrezkoa delako apalankatzea zaren horretan, eta berriro diote, aldaketaren aurreko beldur hori gainditu behar dugu, beste iritziaren aurreko beldur hori, eta badago historio bat izugarri gustatzen zaidana, eta historio horretan badago familia bat, herri doana, Euskadin, mando baten gainean, eta emakumeak esaten dio 11 urteko semeari eta esaten dio, igo, nekatuta zaolako. Ara, begira ze familia, gaizki ezen dira semea, bueno, ez dugu nahi horrela gutaz hitz egitea, beraz, mesedez, txiki jetxi eta igo da dila, senarra aurrengo hori iristen direnean, begira ze familia, ze matxista, senarra, ez ezin dugu hori egin, nigoko naiz, begira, eta gero esan dezatela, ez, matxismoa dagoela, begira, ze familia, prentsesari emakumea, etxita dago, eta esatu, bueno, inorrez adila ego, mandora iristen dira urrengo herrira, bera, zetuntuna badaukate mando bat, eta inorrez da egotzen. Eta emakumea, ari da bueltaka, zer egin, eta, bueno, denok igoko gara mandora, eta iristen dira urrengo herria, eta animaliak, nola ausartzen zarete hori egitera, tomate botatzen dizkiete, urrengorako, ezakitea zer egin paralizatuta daude, ezakitea zer egin, eta semeak esaten du. Guk eramango dugu mandoa. Hagas lo que hagas. Beraz, edo zer egiten duzula ere, kritikatu egingo zaituzte. Edo zer egiten duzula ere, aukera, bide segurua, estandarizatu erabiltzea, kritikatuko zaituzte. Bidea, zure bihotzari jarretzea, ziurgabetasuna, kritikatuko zaituzte. Ondo doakizula, kritikatuko zaituzte. Gaizki doakizula, kritikatuko zaituzte. Gizakion kondizio, benetan gauza zoragarria da. Eta, ordan, momentu batean konturatzen zara, edo zer eginda ere kritikatu naute, beraz, nire bihotzari jarraituko diot, nire bideari jarraituko diot, berdin kritikatuko nindukete, edo zer eginda ere. Eta, momentu batean, buruan duzun pentsamendu hori, pentsamendu bat delako besterik ez da, pentsamendu bat, momentu batean desagertu egiten dena, eta orduan aske zara. Eta, batean, gurasoek zu handi pentsatzen dutena, beste modu batera ulertzen duzu, ez? Beldurra bultzatzen dituzte, erruki handia izan behar dugu gurasoekiko, eta emantzipatu behar gara gurasoen aurran, ez duzu beraien onespeni behar heldu egiten zara, zure bizitza dela ulertzen duzu, eta moztu egiten duzu zilborresteko lotura hori, eta agur esaten diezu, ez? Eta heldu bihurtzen zara. Eta zergatik diot hau guztia, benetan, aro berri honetan aurrera egin nahi badugu, frogatu behar dugulako nolakoa garen munduari erakutsi behar diogu, zertarako balio dugun, zer onura dakartzango kontratatzea, zein den gure ekarpena. Jakin dezaten zer egiten duzun, bestela zailagoa izango delako, eskari eta eskaintzaren lege honetan sartzea, eta horregatik da gero eta garrantzitsuagoa sare sozialak erabiltzea, benetan transmititzeko mezu horietako asko webgune bat, marka pertsonal bat, eraikitzea. Eta zu zaudenean, benetan gustatzen zaizuna egiteko bideo horretan, eta balio bat emateko puntu horretan zaudenean,
Eta hori zure ondarea da, barruti sortzen zaizulako, ez duzu titulurik behar hori emateko, baina batean jendea hasiko zaizu, deitzen, harremanetan jartzen. Irakurri dut, jarri duzun post hori diseinu grafikoari buruz, aizu zure webgunean sartu naiz, aizu interesatzen zaigu, zu kontratatzea eta bideo hori guztia zuk egin duzu. Ez zaude ez erremende bideo hori, ekintzaile gisa edo jarduera ekintzaile gisa egindako, eta asko iristen dira enpresa batera eta esatuta, izugarri gustada zait enplegua sortze dizut, eskaintzen dizut, eta zuk esango zu, interesatzen zait, nahi dut egonkortasun pixka, primeran kontratu amaigabe sinatzen duzu, baina zure jarrera ez da aldatzen ekintzaile herrialde honetan, eta batez ere komunitatea betatik kanpo funtzionario mentalitate bat dago, enplegatuaren mentalitatea dago, eta da, espero edo zain egotea, ea bestek zer esaten diguten, beti kanpotik barrura egiten da, funtsezkoa da barrutik kanpora bizitzea, ulertzea prozesu hau zure esku dagoela. Eta orduan izan da laugarrena, eta da monetizazioa, oso garrantzitsua. Gustatzen zaidan honekin, ondo egiten dudan honekin, gizarte ekonomiari egiten dioan ekarpen honekin, nola monetizatu. Nola egin dezaket truke bat, merkatuan, ordain dezaten kopuru ekonomiko bat, nik eskaintzudanaren truke. Pertsona batzuk pixka paralizatuta daudenean, badaude gustatzen zaizkien enpleguetan, edo lan aldaketa batekin nahi dutenean, monetizazioa izaten dute lehenengo irizpide. Eta orduan, urrundu dira guztiz beren bide horretatik, ez? Hasieran zailagoa den bide horretatik alduta zaudelako, hezkuntza sistemak nahasmendua sortu dizulako, eta modu organikoagoan gertatzen da gero trantsizioa zu horrekin guztiarekin zoazelako merkatura eta balioa ematen duzunean, arazoak ebazten dituzunean, aukera sortze dituzunean, oparotasuna sortzen duzunean, truke horietan merkatuan goizago alaberandoago dirua iritsiko da emaitza gisa, baina begira zederra den, eta hon nire ustez lotuta dago gizarte ekonomiarekin. Dirua ez da inoiz helburua, ezin da izan zuen bizitzako helburua. Orduan, usteldu egingo zaretelako, kanpoan azenario bila hasiko zaretelako, dirua emaitza izan behar da. Zuen helburua izan behar da, aberastasuna sortzea, jendeari laguntza. Hori da, gizarte ekonomia, eta zenbat eta gehiago lagundu, zenbat eta arazo gehiago konpondu, zenbat eta pertsona gehiagoren arazoekin lagundu, orduan emaitza gisa dirua jasoko duzu. Eta badago gaur egun bogan dagoen termino bat, ikigai. Ikigai Japoniako termino bat da, eta zer esan nahi du, zure bizitzako helburua, zure bizitzako xedea. Eta iruditzen zait hori gizarte ekonomiarekin oso lotuta dagoena. Xede batekin bizitza, eta profesionalki goizetik jaikitzen zarenean jakitea zertarako bizizaren, zer den zure ogibidea, zer egiten duzun ondo, zer ekarpen, zer legatu zen ari zaren profesionalki, eta jakitea zergatik ordaintzen dizuten bezeroek, enpresak, zure nagusiak. Bide horretan monetizazioa jasangarria izan behar delako, eta bere xedea argiago duena oso pertsona aberatsa da. Espiritualki aberatsa, horrek bizipoz bat ematen dizulako, ez duzulako berriro begiratuko ordularia, gozatzen arituko zarelako bide horretan, eta beti ikasten arituko zarelako, eta erronka berriak sortuko dira bidean, eta zuzu jakingo oso ongi, nora eramaten zaituzten, bizitza gidatzen zaitu, eneagrama ikastaroa egin nuen, gero master bat egin nuen, Bartzelonako Unibertsitatean garapen pertsonalerako, gero akademia sortu nuen, hezkuntza emozionala eta ekintzailea doan eskaintzen duen programa bat da, Donostian ere bagaude, .org, akademia guztiz doakoa da, 100 eskola ordu, gazteek hau guztia ezagutu dezaten, eta proiektu 8 herrialdetan 55 herritan dago, altruismoari esker egiten da, pertsona askoren sormenari eta adimenari esker egiten da, 40 urteko krisialdirako online unibertsitate bat ere badugu, guraso gero eta gehiago ulertzen ari direlako galduta daudela, beraien hau seme alabanera beha bezala, eta hau guztia terra eskolan, eskola disruptiboan gauzatzen ari dira, terra latineko, terra horretatik dator aurrak azia bezala gara daitezen.
Eta guztia, olatu kontziente baten indarrarekin sortu dugu, inpaktu soziala bilatzen duten inbertitzaileak ari dira, sortu dugun tresna honetan guztian dirua sardezaten, ekonomia zoragarri honetan inpaktu soziala duten enpleguak eta enpresak sustatzeko. Marrirekin galduta zegoen 18 urteko Borja horri esango bazenio aizu helduagoa zarenean gizartera aldatzeko milioiak erakartuko dituzu, ez dago beharradina Marlirik bizi hori ikusarazteko. Beraz, ez kezkatu nora iritsiko zareten, nire ekarpen txikia hauxe da eta eskerrik asko aukeragatik eta barkatu gehiegi luzatu baldin naiz. Kezkatu bat zarete urrengo pausoarekin, eta niretzat urrengo pausoa eskerrik asko aita, eskerrik asko ama, eskerrik asko agintariok, eskerrik asko helduok, baina hemendik aurrera ni arduratuko naiz nire bizitzaz, eskerrik asko. Eskerrik asko, muchísimas gracias, Borja. Eskerrik asko, Borja Vilaseka, ikuspegia inaberazgarri honengatik, eta orain galderentzako txandatxo bat izango dugunez, agian igo beharko zara berriro, zakit inor galderari baote duen, agian batek izango du zalantzaren bat, onaiko du Borjak erantzutea, aurrera bai? Bai? Hay micrófonos. Bai, baditugu mikrofonoak, Gracias. Bueno, perdón, lo paso de pena. Eskerrik asko, sekulako lotxa ematen di, jendaurrean hitz egitea, beraz, dardarre eta guzti egingo dute, baina, bueno. Borja, eskerrik asko zure hitzaldiagatik. Hori lehenik eta bain, eta bigarrenik galdetu nahi dizut, zer punturaino sentitzen duzun onartu dezakezula gazteu biziko garen mundu hau hiperindividualizatuta dagoela, badirudi soilik zuk zaindu dezakezula zure burua ez dagoela berme sistemarik, eskaintzeko gure gurasoek izan dituzten aukerak. Eta agian horrek errua sortzeko, baina zerbaitetarako balioko du, zerbait gehiagorako balioko du. Hori lehenengo galdera, eta bigarrena ikusten dut ni baino gazteagoa den jende gehiegi, eta orduan iruditzen zait ulertu behar dutela, ziurrenik hemendik aurrera egiten duten guztia joaten diren unibertsitatera, egiten dituztenik ikastaro guztiak eta bizitza prestatzeko ematen dien guztia, segurazki izango dutela beraien gurasoen belaunaldian bazeudelako baliabide materialak, eta zuk lan duin bat egin zen ezakelako unibertsitatetik ateratzen zinenean. Ez da galdera bat, izan ere. Horrelako hitzaldia pilo bat egingo dizkizuete unibertsitatean oso diskurtso politak, oso politak, sartuko dizkizuete Budak esan duen bezala hasieran ez dira gezurrak eta gero gogorak eta ondorioa hitzaldia betan beti izango da berdina sistemaren kanpo zaudena azpian egongo zarenean, noski unibertsitatea funtzionatzen duela, elikatzen ari delako gazte horien guztien sistema hori doan ezen dituzu eta aizuzen ez zuk esan duzunagatik, lanean hasi barzara eta doan hasieran pobrea den horrek internet zoragarri horretarako sarbidea du eta estimulak eta antxietatea besterik ez ditu sortzen eta sentiarazten dizu pobrea zarela nahi duzulako eta justifikatu egiten du pobre zarelako eta nire aholkua inork ez dit eskatu baina kontrapuntu gisa. Zuen egunerokotasuna sortuko dutena ez dira diskurtso polita, baizik eta lagunduko zaituzten zeintza sare bateko parte izatea, lagunak izatea eta soldatapeko izatea. Inolako diskurtso politik ez. Jakin dezazuela galdera zen, baina ez zen galderari barkatu, baina benetan sutu egin nahi.
Digo, que disculpa, que es que me he ido viniendo arriba, pero... Barkatu, eske berotu ginez, baina ezin nuen bestela amaitu, zen galdera bat. Bai, besterik gabe beraie konturatzeko. Triple grado, 2 posgrado... Bai, 3 gradu, 2 master, eta langabezian, funtzionaria. Espainian, Europar Batasunarekin alderatuta funtzionario gutxiago ditugu, eta jendea funtzionario esan nahi du, ez aginduan editorako, baizik eta enpresa pribatuak ematen ez dizkizun baldintza ematen dizkizulako. Diskurtsoa oso polita da, baina aizue. No estáis solos. Ez zaudete bakarrik. Ez zaudete bakarrik. Sortu zaintza sareak zuen inguruan lagunekin eta sar zaitezketen mugindu politikoen. Honen benetan ez dizuelako ezertarako balioko. Hola. Bueno, Borja, muchísimas... Kaixo, eskerrik asko, Borja, zure hitzaldiagatik. Ni galdetu nahi zut, zualako akademiaren izena entzun, nola da izena, esan dezakezu? La Academia, kaz.org. Irailean hasten da, maiatzan amaitzen da, 100 eskola ordu, hezkuntza emozionala eta ekintzailtzarako hezkuntza. Eta bigarrena, eta ez horregatik ez garrantzitsuan niri gustatuko litzaidake, 18 urterekin horrelako hitzaldi bat entzun ahal izatea Borja Vilaseka jaunarekin, bera eminentzia bat da, hezkuntzaren arloan beraz hau nire iritzia da. Baina eskerrak eman dizkiot eta espero dut inor galduta baldin badago, eta hori ohikoa da ni 18 urterekin ere oso galduta nengoen. Begiratza borjavilaseka.com orrialdea benetan asko emango dizuelako bizitza luzea duzu horretik, eta oso garrantzitsua da zuen xedea aurkitzea. Tú no entres porque te vas a sulfurar. Zure sartu berotengo zarelako. Explotar la cabeza, De verdad. Que no quiero que te perturbes más. Ez du nahi gehiago aztorat. Hola, Borja. Bueno, mi pregunta es... a ver... Kaixo, Borja. Bueno, urduri nago. Hain da garrantzitsua unibertsitatera joatea, gero ikusten delako unibertsitatera joan den jende asko, gero ez duela bere ogibidean jarduten. Beraz, ni ere informatu naiz, ikasi dut, asko irakurri dut, eta jende askok balioak entzen dio unibertsitateari eta balio handiago ematen dio bestelako prestakuntza mota bati. Beraz, zuk hor, ni banago ez dut hitza aurkitzen, borroka batean, ez? Eta garrantzitsua da unibertsitatera joatea edo iritsi zaitezke... Ez dakit nola esan, urdurinago eta ezin du nire burua zaldi. Zaitezke ez bakarrik unibertsitatera joan da edo lan hon bat aurkitu dezakezu, ekintzaile izan zaitezke bide hori jarraitu gabe? Gizartea jarri digun bide hori jarraitu gabe? Bueno, kasu bakoitzaren arabera izango da. Jendea normalean oso galduta egoten da unibertsitatera sartzen denean, ez dakite, zergatik hasten dute mentalitate horrekin, esango dutena, hau ikasiko dut, agian irtenbide profesionalak emango dizkidalako, eta uste dudalako titulu batek, enplegu bat emango dela duela 20 urte, agian funtzionatzen zuen, baina gaur egun ez funtzionatu. Ez sinistu nik esate izuan, agiaztatu. Los universitarios acaban teniendo un empleo. Begiratu, ea unibertsitatean maitu eta 3 hilabetera zenbat dauden lanean, ez? Ingenieria izan nahi dut, oso argi nahi dut, hau erekin nahi dudalako, edo medikoa, agian ogibide batzuetan bai badu zentzua horrek. Baina niretzako goeta sakonagokoa da, unibertsitate batera joan aurretik jakitea zer egin nahi duen nire bizitzarekin, eta ez badut argi zerk emango dit hori, ez da? Unibertsitatea ezagutza partekatzeko gune bada. Nire esperientzia zein da unibertsitatean, jendea tabernara zijoala eta porroak erretzen agoten zela, ezakik gizarte aldatu den. Baina gurasoek uste dute semalabak unibertsitatera doazela, baina zenbatek sinisten dute. Edo zenbatek benetan joaten dira eta entzuten dute, ez? Eta
Zenbat eta argitasun handiagoa izan, iruditzen zait, guk ere guraso gisa lagundu behar diegula. Gero eta argitasun gehiago ikusten dute partekatu izkizuen lau elementu hauekin, eta baliteke horietako bat unibertsitatera joatea, baino izan dadila, benetan argi duzun bide batean garrantzitsuna delako. Bestela, zuk esan bezala, izapidea betetzeko ikasten dute, horrek ez dira enplegurik ematen, eta agian bihar arituko dira unibertsitatearekin zerikusirik ez duten lanetan, eta sortzen dira hezkuntza mugimendu gehiago, non lehenengoa den lehenengoa. Zuk jakiten duzu, zer egin nahi duzun gutxi gorabehera bizitzarekin zer egin, eta gero ikusiko duzu zer prestakuntza egin dezakezun unibertsitatean edo alternatiboa. Eta horren bidez, sartu ahal izango zara lan merkatura balio bat emanez, barrutik. Eta balio handia emango duzu unibertsitate tituluak askok esaten dut, ez dutela laguntzen norabide horretan aspaldi inventatu zen zerbait zen, eskaintzan dia zegoelako eta garai hartako enpresaburuek nahi zuten kualifikazio mota jakin bat unibertsitatea berma zezakena gaurren kontsigna horiek ez dute funtzionatzen. Bueno, yo te digo que yo no sé si funciona o no, pero yo no Ez dakit, funtzionatu duen ala ez. Nik ikastaroak egin ditut, ez dut unibertsitate titulurik, eta orain ezin izan dut aurkitu lanik titulua ez izategatik, edo prestakuntza profesionala ez izategatik, langile heziketarik ez egitegatik, eta hemengo hizkuntza ere ez izategatik, niz eta respetatzen duan, beraz, ikastaroak egiten duzun guztiak, ez dute baliorik, ez duzulako titulu bat, ez? Beraz hor, nire zalantza. Credencialismo. Bueno, kredenzialismoa dago, ez da? Pentsa, lan merkatu berri bat egiten ari direla, baina zarra dena erresistitzen dela, aldaketari naturala delako, aldaketaren aurreko erresistentzia eta pentsa berriak ere disrupzioa sortzen duela, eta hor daudela borroka batzuk, merkatu jakin batzuetarako, eta gaur egun hemen gertatzen dena da titulitisa, kredenzialismoa, eta honek guztia eragina izan dezake enpresa batzuetan, sektore batzuetan, baina berriro diozu baduzu zerbait balioa dena kompetentziaren bat eman dezakezuna, saiatu konektatzen, benetan zure ekarpena jaso dezaken norbaitekin, eta eman balio hori, eta hasieran esaten dizuet hobi bat bezala izan daiteke, voluntario gisa, eta batek daki agian hortik monetizatu ahal izango duzu, sorte pixka batekin, bide bakoitza mundu bat da, ez da, kasu bakoitza pertsonalki ikusi beharko nuk. Buenas tardes. Yo también tengo una pregunta, y es... Nik ere galdera bat dut. Berrikuntzatik zuk nola ikusten duzu giza talentua eta hezkuntza emozionala lor daitezkela? Ekonomia sozialaren ikuspegi. Nola da galdera, barkatu? Desde la innovación, porque tú siempre has hablado... Berrikuntzatik, eta ulertu badizut, talentua aipatu duzu, baina nondik hezkuntzatik, giza talentutik, edo adimen emozionaletik. Ulertu idazu orain? Gracias. Las dos cosas. Bueno, niretzat bi gauza dira oso garrantzitsuak. Hezkuntza emozionala funtsezkoa da erresilientzia izateko. Eta esateko bide honetan nago, ez dut aurkitzen diru sarrera iturri bat, eta ondoratzen ari naiz, autoestimoa galtzen dut, berriro beldurra sentitzen dut, eta hori guztia, bada indar bultzatzaile handi bat, zaharra den horretara eramaten gaituena. Epe laburrean agian trintxera bat aurkituko duzu, baina nire ustez ez da jasangarria izango datorrenerako, beraz. Erresilientzia funtsezkoa da, ez ondoratzeko, gauzak ongi ez doa zenean, ez da, eta ikasten saiatzeko, hazten saiatzeko. Ekintzaile guztiek hori dugu, egunero arazoak izaten dituzelako, malabarismoak egin behar ditugulako, ziurgabetasunari heldu behar digulako, beraz, hezkuntza emozionala funtsezkoa da, niretzat ere, eta gero talentuarena. Eta... zenbat eta gehiago joakin zer eman dezakezun, hobeto orientatuko zara merkatu horretan, ez? Oso handia da baina pixkanaka. Zehaztuz joango da horregatik ematen dut diskurtsoa ulertzen dolako ez dela bat ere erraza zuen egoera, baina begira. Zerbait eman dizuet, doakoa dena, 100 eskola ordu, hezkuntza emozionalerako eta ekintzaileak eta mutikoak ateratzen dira hortik, bueno, oso argi.
Depende que vayáis a la web y Eta webgunera sartu eta izena eman eta aukeratuak izango zarete agian, 25 zorioneko aukeratu horietako bat. Askotan gauzak zuen esku daude, animo. Bueno, eskerrik asko, Borja Vilaseca, ya lo siento, no tenemos tiempo para más Sentitzen dut, ez daukagu tarterik galera gehiago izateko. Oso hitzaldi interesgarria izan da, baina orain atsedenaldi egin behar dugu kafea hartzeko. Ia, 11 dira. Ordu erdian puntuan itzuliko gara, ikuspegi gehiago partekatzeko ekonomia sozialaren inguru. Gero arte, 11:30 hemen atseden bate izango dugu orain.